Bai, Oiana, lagoren eta azkeneko galdera. Ez ditugu Zagar Fest asko antolatu behar Euskal Herrian? Zagardok Euskal Herrian historikoki izan duen protagonismoa berreskuratzeko, gazteen kontsumoa berreskuratzen laguntzeko. Bai, oso interesgarri izango litzateke, Zagar Fest barkatu da Zagarraren festa, kontzeptu bada nik asmatutakoa. Eta egiten dezute, nun egiten dezute hori? Irunen egiten dugu, bai, hasi zen lehenengo, inaugurazio moduan, Sagasti inauguraketa moduan, eta, gustatu egin da, eta jendeak errepikatu nahi du. Orduan, kontua da, gonbidatzen ditugula inguruko artistak, musikariak, trikitilariak, bertsolariak, baita ere artistauak eta beste artista batzuk egite dituztela margoak, eta kontua zen gure kulturako puntu desberdinak, hau da, musika, dantza, sagarra, sagardoa, eta dana egun baten eta gauza baten elkartuta, hortikan sortu zen Zagar Fest. Egiten dugu sagarra, jendia normalian, ez di joa ikustera non sortzen den produktua, nondik datorren sagarra. Orduan gonbidatzen dugu, jendea gerturatze, ikusteko nola diren zuhaitzak, zer dan Sagasti bat ikustera, ere animatzen dugu musikarekin eta beste gauza batzuekin, eta bukatzen dugu sagardotegian dastatzen sagardoa, produktu finala probatzen. Eta noiz izaten da, ze hilabetetan izaten da, hori? Más o menos. Martxoan egiten dugu, aurten ere egingo dugu, baina ez dakagu oraindik data konkreturik, laizterria erabakiko dugu, ezin dugu gehiago luzatu. Baina aurten egingo dugu zehozeantzeko, baina beste kontzeptu batekin. Nola udaberrian egiten dugu eta loreak daude, egingo dugu lore festa antzeko bat, edo izango da Zagar Fest, baina beste puntu batekin. Eta Oiana, jendeak ikusiko dut, izango du, hauek ez zaudek Hondarribian ez Irunen, ez? Gaude Gasteizen, Lauko Bizkarra osoan gaude. Eta zergatik gaude Gasteizen, zatik Madridetik azokabien etorri zinen, ez? Iluntzen etorri zinen, eta zer egiten zenuen Madriden, Oiana? Begira, Madrilera gerturatu naiz, nominatu egin didate premio batera, finalean nengoen, eta area gerturatu nintzen, sortea nuen edo ez, erabasteko, baina, Premio Mujer Agro deitzen zen, eta ni kategoria Juventuz nengoen sartuta, eta, ez nintzen izan zorionak, finalista izatea, zorionak emateko moduko da. Konten nago, ez nintzen finalista izan, nivela oso altoa. Baina, ni konten, esperientzia bizita eta interesgarria egon duzen egia izan. Oso ondo beti, elkarrizketak nago begiratzen eta ikusten dut horiek zure kamiseta berdea, ez? Eta ni trainera oso gustokoa ditut, eta Hondarribiko traineru ere bai, ez? Betxatzen ego, igual, puntxan ibiltzen da beti, baina beti koska da falta zaio, ez? Igual, falta zaio nahi izango zen, hori ez zagarrak jatea, eta kontxa irabaztea ere bai, ez? Azkenean hori lotzea ere bai, ez? Produktu lokala lotzea bertako, ez? Kasu eta kirolarekin, ez? Nire amona hondarribitarra da, familia asko Hondarribin dut, eta nire aita jaioa baita ere Hondarribin. Eta, Irungoa naiz, baina, Hondarribiko koloreak, natura gehiago deitzen didalako, eta, azken finean, ere bai gustatzen zaita arrauna, osaba ere arraunlaria izan da, eta urte askotan. Eta Hondarribin ere arraunu egin du, eta hortik pixka. Oso ondo, eskerrik asko Oiana, elkarrizketan gatik. Zuri mi esker.